Ja, abainan zea egin lau. Arras gaude horri? Zer? Lau gaude? Vale. Ea manez, jarri hor? Jarri hor lau. Hori, pasa horria? Zenbat arrain daude horri? Zenbat daude? Bost. Arras gaude zer? Eta debeza? Basta, jarri hor? Pasa zerri? Zer, zenean nahi dut. Bi arrain daude horri? Zenitza arri daude? Txentzion galdetu gara duz dauden. Ados gaudete? Bai! Azer? Emanez? Venga, jarri, bai. Jasakuzkan ez da egoen zuzun. Jasa, oiana. Baina oraina. Hor. Eta, atiratzen